gara prentzaurrekoarekin. Gaur aurreko asteburuan Euskara Zerbitzutik bultzatutako pintxoen lehiaketaren irabazleen berri emango dugu, eta horretarako noski hemen irabazleak ditugu. Koldo eta nirekin, alde batetik jolastoki jolastokiko ordezkariako hemen zabik gurekin, nire eskerraldean, eta bestaldetik Arotza sari naizen den tabernaren ordezkaria Alfredo ere, eta gainera etorri dira pintxoekin, eren maiketako egiteko aukera ematen digute, ezin hobea hemen daude saritutako pintxoak, ikus dezagun zelako kalitatea, zelako pintxo benetan erakargarriak aurkeztu zituzten, eta nolabait sari haren arrazoiak maiganean jarriz, ezta? Bueno, nire aldetik eta pintxo lehiak eta honen irabazleak aurkezteko momentuan ere postasuna adierazi nahiko nuke lehenik eta behin. Ikustot Euskara Zerbitzutik ekimen hau mahai gainean jarri zenean bilatzen genituen helburuak bete inditugula dudarik gabe. Nik uste dut lortu indugula nolabait euskara eta ostalaritza bat egitea. Jakin badakigu gure herri honetan ostalaritzaren esparru hori oso jende asko hurbiltzen dela, eta nolabait euskararen erabilpena sustatzeko estrategia horren barruan esparrua ere oso importantea zela ikusita, horrelako ekimenak martxan jartzea erabaki genuen. Eta nik uste dut asteburuan lortu indugu nolabait euskara eta ostalaritza bat egitea, euskararen giro hori sustatzea gure taberna eta jatetxetan, eta lortu dugula baita ere nolabait ostalaritzatek prestatzen den zerbitzuari kalitate plus bat ematea euskararen bitartez, hori baitzen ere ekimen honen beste helburu bat. Alde horretatik azpimarratzea partaidetzan, ikusten dut oso importantea izan dela, bai taberna eta jatetxen artean, hor 23 taberna eta jatetxen aurkeztu ziren lehiaketa honetan. Udaletik Euskara Zerbitzutik nik uste dut ahalegin importante bat egin zela lehiaketa hau ezagutarazteko, jakinarazteko, 40.000 liburuzkoa banatu egin ziren, bai tabernetan eta bai familietan, postontzietara bialduz. Hor beste datu garrantzitsu batzuk edo adierazgarri batzuk mahai gainean daude, 5.000 zor, pintxoen 10.000 txarteltzo, 100 kamiseta eta 100 amanta laurreko, ezta? Nik uste dut dimentsioa potenteak direla, ezta? Beraz, tabernari eta jatetzen artean partaidetza polita, importantea, eta nik esango nuke eta azpimarratu nuke ere jendearen artean oso ondo onartua izan dela ekimena, harrera oso polita eduki duela, eta jende asko hurbildu dela taberna eta jatetxeetara giro berezi hori emanez, ezta? Alde horretatik nik azpimarratu nahiko nuke ere taberna eta jatetxeek egindako ahalegin importantea. Jakin badaki jende asko hurbildu dela pintxo horiek eskatuz, eta jende hori erantzun egoki bat emateko egin behar izan dutela ahalegin importante bat. Hemen adibidez komentatzen diate zenbat tabernetan 200 eta 300 pintxotik gora prestatu behar izan dutela asteburu honetan, eta beraz lan potentea egin dutela erantzun egoki bat emateko. Jakin badaki tabernariek pozik daudela, horrela adierazi digute, eta pozik daudela ikusita ere nolako ahalegin egin duten, ikusita zelako pintxoak aurkeztu dituzten, nola aurkeztu dituzten, nola landu dituzten, pentsatu dituzten, eta beraz nik esango nuke maila altua ikusi dugula lehiaketa honetan, eta epaimahaiak nolabait zaila eduki duela azken batean irabazleak aukeratzeko momentuan, ezta? Jendearen arteko edo jendearen partaidetza azpimarratu lehen, jakin bakizue jendeak bazeukala aukera nolabait ere bere iritzia emateko, eta alde horretatik hor dago data adierazgarri bat, 3500-etik gora txartel jaso ditugu lehiaketa honetan jendeak aurkeztutako txartelak. Hain zuzen ere, komentatu egin digute, hainbat tabernetan nolabait paper ofizial horiek agortu intzirela, eta jendeak zerbileten bitartez edo eurak emandako paperez bitartez parte hartu zutela, eta hori ere oso adierazgarria da, ezta? Beraz, nik zorion du nahiko nituzke irabazleak gertatu diren
gratu direnei, hemen daude gurekin, zorion du egindako aleginagatik, zorion du nolabait eta eskertu parte hartutulako dutelako ekimen, guretzeko importantea zen ekimen honetan, eta jarraiteko dugula bideo honetatik, entzutzen ere, Koldo orain aurkeztuko du hurrengo astegurako beste ekimen bat, nahi du sustatu, bai, gure merkataritza, bai, gure ostalaritza, jakin behar dugu krisialdian murgilduta gaudela, nahi dugu sustatu, eta nahi dugu sustatu ere euskararen erabilpena, hain importantea den esparru horretan, hain bat jende biltzen duen esparru horretan, eta beraz jarraituko dugu bide horretan, ikusi dugulako nolabait ekimen hau oso ondo onartua izan delako eta exito bat izan dela, ezta. Beraz, zorionak jolastokiri, zorionak ere arotzari, eta aurrera joateko animatzea ere dudarik gabe. Badaukago ere, herritarren artean sariduna izan den Javier Ruiz de Angulo, eta berarentzako ere, ba, sari polit bat dago, ezta. Bazago jatetzea bi pertsonetako afari eder bat, ez da gutxi. Eta nera ditik ezer gehiago, Koldo emango dira.